Bideo honetan egingo ditugu zirkunferentziaren inguruko ariketa batziak. 3 dira. Vale? Bueno, lehenengoan da zentroa 5 puntua eta erradioa 6 dituen zirkunferentziaren ekuazioa ataratzeko. Bueno, gogoratu, zirkunferentziaren ekuazioa da hor idatzita dagoena, izan da AB zentroaren koordenadak eta R izan da erradioa. Orduan, idatziko genuke, x-ken 5 berbi gehi y-ken 2 berbi berdin 6 berbi 36. Holan itzita ondo ongo zan, baina aukera daukazue bai garatzeko. Bai? Kontuz garatzerakoan bidekadura berezia direla. X karratu, ken 10x gehi 25, gehi y karratu, ken 4y gehi 4, berdin 36. Garatzen dugunean, beti berdin 0 ipini behar dugu amaieran. Vale? Orduan, geratzen da x karratu, ken 10x, gehi y berbi, ken 4y, eta gero dira, 25 gehi 4, 29, ken 36 minus 7. Berdin 0. Holan geratuko zen. Bai holanik, edo bai holanik, bietan ondo ongo zen. Batzutan, komenigarri izango da egitea garapena, eta beste batzutan holan itzita nahiko izango zen. Bigarren ariketan, emoten digute zein dan zentroa, baina ez digute emoten erradioa. Esaten digute, puntu bat non zirkunferentzia hortik igarotzen da. Orduan, lehenengo gauza izango da erradioa kalkulatzea. Erradioa izango da C eta Pren arteko distantzia. Ze P puntua badago zirkunferentzia barruan, zirkunferentziako puntu guztietatik zentrorainoko distantzia R da. Beraz, kalkulatuko du, gogoratu, dala, x-en kenketak, 4 ken minus 2, 4 gehi 2 berbi, gehi 7 ken 3, 7 ken 3 berbi. Orduan, geratzen da, 6 berbi 36 eta 4 berbi 16. Beraz, erradioa izango da, erro 52. Hori da erradioa. Bueno, datu honekin idatziko dugu. Ekuazio izango da x ken minus 2, x gehi 2 berbi, gehi y ken 3 berbi, berdin, erradio berbi, erroa desagertzen da, orduan geratzen da, 52. Kasu honetan ez dugu garatuko, garatzen baduzue, bardin geratuko zen. Bueno. Eta azkenengoan eskatzen digute, konprobatzeko, ea P puntua, zirkunferentzia batekoa dan edo ez. Jakinda zirkunferentzia hori, bere zentroa, 4-1 puntua, dala eta erradioa 5 dala. Bueno, bi aukera ditugu. Bat, zirkunferentziaren ekuazioa idatzi, kasu honetan, x ken 4 berbi, gehi y ken minus 1 berbi, berdin 5 berbi, eta orain P puntuaren koordenadak ordeztu, hor, eta konprobatu ea betetzen dan, hau da, 1 ken 4 berbi, gehi minus 5 gehi 1 berbi, emoten dago 25, hau da, 3 berbi, 9, gehi 16, bai da 25. Beraz, puntu hori bada zirkunferentziako puntu bat. Beste aukera bat izango zen, erradioa denez, zirkunferentziako puntu batetatik zentrora dagoen distantzia, eta puntu hori zirkunferentzian egonda, distantzia izango zen 5. Orduan, distantzia kalkulatzen badugu eta 5 emoten badau, listo. Konprobatuko dugu.
bat ken lau distantzia izango da. Erro, bat ken lau berbi, gehi, minus bost gehi bat berbi. Eta gomoten dau, erro, bederatzi gehi amasei, hau da, erro eta bost, bost. Beraz, bai, puntua, zirkunferentzia horretako puntu bat da.